Kaixo, aurten Zumaian Euskaraldia dela eta bulego taldearen gure bihotzaren taupadak abestiarekin, Astindu Dantza Elkarteak herri guztiak dantza egiteko koreografia bat martxan jarri dugu eta herri guztia erakustea dugu helburu. Hori dala eta momentu honetan tutorial bat egingo dugu eta tutorial honetan pausoak banan-banan azalduz koreografia ikastea izango da helburua. Bi aldetara egingo dugu, aurrez azalduko dut nola pausoak nola diren eta gero baita atzez zuzenean ikusi ahal izateko. Orduan, abestiak bai izan dezakegu zati desberdina ditula, lelua izango litzateke garrantzitsuena edo estribilua deitzen dana, eta behin hori ikasita, koreografiaren erdia egin egongo litzateke. Eta gero, zeinu hizkuntzan bai markatuko ditugu hitz batzuk. Ados? Bueno, orduan, aurreneko zatiarekin hasiko gea. Abestia aurreneko ritmoa markatzen dituen momentuan, sorbaldarekin markatuko ditugu, eta ja abesten hasten dan momentuan, orduan ja pausoak egiten hasiko gara. Markatze horretan egingo genuke eskubitara eta bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, buelta bat. Oain ezkerretarantz joango ginake eta egingo nuke bat, bi eta hiru. Eskubi, ezker eta berriz ere hasierako posiziora bueltatzen gara. Eta zeinu hizkuntza markatzen hasten gara orain. Eta egiten dugu ta hitzez hitz. Etorkizuna berreraiki, ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Eta hemen momentu hontan leloarekin hasiko ginateke. Eta da bat, bi, hiru, lau, ezkerra gora, eskubila gora, ezkerra zabaldu, eskubila zabaldu, eta eskubiko hanka ejea edo zuzen mantenduta, bat, bi, hiru, hanka zabaltzen ditugu. Eta gure bihotzaren taupadak, bat, bi, buelta, eta eskubiko eskua eta hanka, ezkerreko eskua eta hanka, eta aurrea. Bale? Hau izango litzateke leloa. Bigarren zatian, hasten gara eskubiko hankakin, ezkerra, ezkerreko eskua, eskubi, ezker, eskubi. Ezkerra gainetik pasatzen dugu, eskubila bera eta gora. Oain ezkerreruntz hasten gara eta pausuak. Bat, bi, hiru, bera, gora. Ezkerreko eskua, eskubiko eskua. Eta berriz, zeinu hizkuntzan hasten gara, eta egiten dugu. Ta hitzez hitz. Momentu hontan ja gorputza ere dantzan jartzen dugu. Eta momentu, jarraitzen dugu abestiarekin. Etorkizuna berreraikiz, ta hitzez hitz, ritmoan, dena aldatzen ikasi. Eta berriz ere leloa markatzen dugu bi aldiz. Bat, bi, hiru, lau, ezkerra gora, eskubia gora. Ezkerra, eskubi, bat, bi, ireki, bat, bi, buelta, eskubiko eskua ezkerra, ezkerra, eta aurrera. Eta hau bi aldiz errepikatzen da. Honen ondoren berriz ere dago ta hitzez hitz. Orduan markatzen dugu ta hitzez hitz, hemen mantentzen gea, eta zortzi pauso ematen ditugu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Eta norabide batea begiratuz berriz ere markatzen dugu. Ta hitzez hitz. Eta berriz ere hasierako posiziora bueltatzen gea, taldean dantza egiten nahi baldin bagea, bola bat eginaz. Eta hurrengo zatian sartzen gea, eta egiten dugu. Bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru. Eta orain argazki bat egongo litzateke dala. Bat, bi, eta horreka, bat, bi, berriz ere, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, berriz ere, argazkia, bat, eta sorbaldakin egiten dugu. Bat, bi, bat, bi, hiru, buf, salto. Eta hemen dantza librea sartzen da, bale? Festa bat da, beraz, danak dantza egiten dugu. Eta bukaeran sartzen gea, lelua izango litzatekeela berriz ere bi aldiz egiten dela, bale? Orduan, bat, bi, hiru, lau, ezkerra gora, eskubila gora, ezker, eskubi, bat, bi, ireki, taupada, taupada, buelta, bat, bi, bat. Eta berriz ere egiten da, eta bukaera egiten da. Oain berdin egingo dut bizkarrez, ikasi ahal izateko, eta zuzenean, mobila edo telebista ikusten egin bitartean errepikatu ahal izateko. Orduan, hasieratik markatzen dugu, sorbaldakin dantzan hasiera, eta hasten gea eskubitara. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta buelta. Ezkerreruntz goaz eta egiten dugu bat, bi, hiru. Eskubi, ezker, eta berriz ere hasierako lekura. Zeinu hizkuntza, ta hitzez hitz, hanka zabaltzen dugu. Etorkizuna berreraikiz. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Eta leloa etorriko litzateke. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, ezkerra, eskubi, bat, bi, ireki, bat, bi, buelta, eskubiko esku ezkerra, osea, o, hanka, ezkerra eta aurrea. Hemen, dantza dago eta bigarren zatiakin sartuko ginateke. Bigarren zatia, eskubiko hankakin, bat, bi, ezkerra eskua luzatzen dugu, bat, bi, hiru, lau, bera, gora, ezkerrera goaz, bat, bi, hiru, lau, gora, ezkerra, eskubi, eta berriz ere zeinu hizkuntza, eta hitzez hitz, baina hemen ja dantzan jartzen gea. Etorkizuna berreraikiz, eta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Eta berriz ere leloa markatzen dugu. Bat, bi, hiru, lau, gora, gora, zabaldu, zabaldu, ezkerra eta ireki. Bat, bi, buelta, eskubi, ezker, aurrea. Bi aldiz da, bale? Berriz ere errepikatuko litzateke, eta berriz ere. Ta hitzez hitz, zortzi pausu, moitu egiten gea, ta, barkau, ta hitzez hitz, eta hasierako lekura bueltatzen gea. Eta egiten dugu, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru. Argazkia, bat, bi, bat, bi, berriz, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi eta sorbaldakin, bat, bi, bat, bi, hiru, lau. Dantza librea markatzen dugu, eta ja bukaeran, lelua markatu beharko genuke, bi aldiz, eta bukatu egiten da. Behin egiten dut, bat, bi eta hiru. Bat, bi, hiru, lau, gora, gora, zabaldu, zabaldu, bat, bi, ireki, bihotzaren taupada, buelta, zabaldu, zabaldu, eta bukaera markatuko litzateke. Bale, eskerrik asko.